Eta Faktorian gaur gonbidatu Nerea Kortajarena, EH Bilduren programa idazkaria eta legebiltzarkidea. Kortajarena Andrea, egunon, ongi etorri. Egunon. Azken ordu hauetan Jose Luis Rodríguez Zapatero Espainiako gobernu presidente ohiaren inputazioa da, puntako notizia, asko ezustean harrapatu duen inputazioa da, eskupekoak jasotzeko talde baten buru izatea leporatzen dio epaileak. Ze irakurketa egin duzue, entzundakoak entzunda, autoa ikusita? Nik ez dut autua ikusteko oraindik aukerarik izan, baino uste dut egoerak eskatzen dula prudentzia handiarekin aritzea, ze oso informazio gutxi dugu, ez? Entzuten direnak, prensa bitartez ezagutzen joaten gerenak, eta ez dugu gehiago ezagutzen, ez? Eta uste dut horregatik importantea dela momentu honetan zuhurtzia eta prudentzia handia zaritzea. PSOEk jarrera desberdina erakutsi du azkenengo hilabeteetan bere kargudun edo eta bere bueltako hainbat pertsona zipristindu dituztenean hainbat bide judizialek, ezta? Abalos eta Zerdanen kasuan esate baterako segituen ikusi genuen, diputatuak eskatu zietela, alderditik baja eman zietela, aldiz fiskal nagusiaren kasuan, Begoña Gomezen kasuan, edota kasu hontan baita ere, Zapateroren kasuan, babes adierazte batago. Ez dakit horrek zer erakusten duen edo zer adierazten dizuen? Nik uste, hortan balorazioak egitea baino, benetan, eta ulertzen dut interesa sortzen duela gauza batek eta bestearen inguruan eztabaida politiko birikitzeak, ez? Baina uste, hobe dela prudentzia handia aritzea, zemen, ez, zurrunbilo handiak egiten dira, eta uste dut hobe dela kasu honetan prudentzia saritzea, ez? Uste, seguraski kasuak ere izan ditzakete desberdintasunak, eta herri honetan ere badakigu audientzia nazionalak sortzen dituen inputazio horien inguruan. Beraz, prudentzia ikus dezagun datozen egunek eta asteek ematen dutena, ze segurasko asko hitz egingo da honen inguruan, eta aritu gaitezen gaiek eskatzen duen prudentziaz. EH Bildutik Sánchezen gobernuari diputatuen kongresuan ematen diozuen babesa birpentsatzera eramateko oinarririk ikusten duzue, edo oraindik ez? Guk egun hauetan esan dugun bezala, guretzako orain baino lehen esan izan dugu, ez? Guretzako momentu honetan eta bada denbora bat esaten ari gerala, legislatura honek behar duena da proposito bat. Bai? Eta proposito hori bilatzeko aleginean, uste dut gero eta evidenteagoa dela, ezinbestekoa dela, estatua demokratizatzeko neurrietan aurrera egitea, ezinbestekoa dela baita ere, gutxieneko oinarri batzuk izango dituen ikuspegi sozialetik, ez, gutxieneko oinarri batzuk izango dituen programa bat adostea, eta uste dugu zentzu horretan ere funtseskoa dela estatuaren plurinazionaltasunaren inguruan edo horren onarpenean aurrera pausoak ematea, ez. Uste hortik joan behar direla bideak eta hortan jarri behar ditugula aleginak. Eta honek nola uzten du Sánchezen gobernua? Zapatero izan delako azkenotan Sánchezi babes itxia eman dion buruzagi sozialista bat, ez da? Ura ikututa legealdia bera ere ukituta geratzen dela iruditzen zaizu? Uste dut hemen zurekin egon itzen aurrekoan ere beste konturen bat ere bazegola Madrideko legislaturaren inguruan, eta egia da Madrideko legislatura hori eta gobernua ikutua dagonaren sensazio hori momentu desberdinetan ematen dela, baina legislaturak aurrera jarraitzen du, eta nik uste dut legislatura amaituko denaren edo amaituko ez denaren hipotesi horietan aritzea baino esan bezala importanteagoa iruditzen zait legislatura honi proposito bat ematea, oinarrizko programa horiek adosteko alegina egitea eta horiek aurrera eramateko aleginean jarraitzea, ze beharrak oso agerikoak dira, eta esan bezala estatuaren plurinaltasunaren onarpen horretan ere bideak irekitzea. Gurean, etxeko politika gintzan puntako albiste bihurtu da azken egun hauetan, bai Donostian eta bai Bizkaian irekitako gogoetaldi bat, munduko futbol kopako partidak, munduko futbol txapelketako 2030ko partidak hartzeko aukera zalantzan jarri dutelako erakundek. Kezka horiek ulertzen dituzu? Nik egun hauetako eztabaida entzun dudanean, burura etorri zaitena da,
zema denbora galtzen den herri honetan, eta burura etorri zaitena da, hau dela, orain ireki den eztabaida hau badela, garapen eredu baten, hiriak ulertzeko eredu baten, eta inkluso politika egiteko modu baten agorpena ez. Uste dut, ezagit baten gogoratzen ditu, baina ze entzun behar izan du ziren, entzun behar izan zituzten Donostiko zenbait bizilagunek, mundialaren planteamendu hori mahai gainean jarri zanean, horien inguruan zalantzak jarri zirenean, ez? Hemen planteatu zitzegun proiektu hori ezinbesteko bezala. Dana onurak ziren, hau planteatu zanean, ez? Are gehiago, zalantzak planteatu zirenean, planteatu zen, hor dago ezetzaren kluba, tristeak ere deitu zitzaien, olako planteamenduak edo kezkak agertu zituzten herritarrei, eta hori, nik uste erantzuten diola, bestetan ez, proiektuak bai edo bai egin behar direnaren egiteko modu horri erantzuten diotenak, ez? Lehenengo prensari begira egiten direla adierazpenak, eta gero nunbait pentsatu egiten dira. Eta, klaro, orain planteatzen zaiguna da, zalantzak egon daitezkela, eta eske orain 3 urte proiektu hau munduko honena zanean Euskal Herria Bilduk ere jarri zituen mahai gainean zalantza horiek, ez? Ea horrelako ekitaldi edo ekimen turistiko batek ia saturazio maila bat duen hiri honetan enkajerik baduen, garaian, ez, landua zeolako turismo plan bat, eta turismo plan horrek ere esaten zuelako, gehiago etzela hasi behar. Donostiak berez baduelako erakargarritasun maila bat. Planteatzen ziren herritarren kezka horiek, eta horrek herritarrengan izango zituen afekzioak. Planteatzen zen baitere egokia haute zen edo normala haute zen gure selekzioari parte hartzea ukatzen zion ekitaldi bat onera ekartzea. Guzti horiek ekarri ziren mahai gainera, eta orduan bestelako reakzio batzuk, ez? Horregatik esaten den niretzako dela, batzuk egon dira, ez, gero eta handiago hobeto, gero eta gehiago hobeto garapen eredu horretan eta hiri eredu horren planteamenduetan, eta nik uste hori gaur egun ez dela politika egiteko oinarri bat kadukatutako eredu badela. Eta zergatik iruditzen zaizu orain zabaldu delako gogoeta hau? Jabetu direlako gogoeta zabaldu dutenak beste ertzorietaz, alegia eredu horrek dakartzan kaltez, edo benetan FIFAk planteatzen dituen baldintza zorrotzak ikusi dituztenean, baldintza zehatzak ikusitakoan erabaki da, edo zabaldu da gogoeta esateko, hau agian ez da betegarri. Baina adibidez, baldintza horiek ezagutzen, baldintza horietako batzuk ezagunak ziren, orain dala 3 urte bai edo bai, proiektu horren onurak saltzen zitzaizkigunean, infrastrukturei dagozkionak adibidez ezagunak ziren. Nik horregatik binkulatzen dut baita ere politika egiteko modu batekin, ez? Gero, hau orain zalantza hauek eztabaida publikora ateratzen dira, ondo azaldu gabe zergatik orain sortzen diren kezka horiek. Eta ondo azaldu gabe zergatik orain arte ez diren egin behar ziren analiziak, hemen esaten nahi zaiguna da, bai edo bai egin behartzela proiektu hau, inolako azterketarik egin gabe. Eta gainera egiten da planteamendu bat, bate gardentasunik gabe, gainontzeko alderdiekin inolako hizketaldirik eduki gabe, eta nik uste dut horrek inseguridadea handia sortzen duela, ez? Osea, behar da, nik uste rigore gehiago, eta gainera sortzen du polarizazio bat, eztabaida politikoan. Beraz, nik uste dut, nik ez dakit honen atzean zegon daiteken, baino bai iruditzen zait, funtsean dagona da, politika egiteko modu bate, gainetik pasatzen zaion errealitate bat, garapen eredu bati gainetik pasatzen zaion eredu bat, eta baita ere hiriak ulertzeko modu bati gainetik pasatzen zaion, eske kadukatuak diren funtzionamenduekin egiten da. Eta zergatik uste duzu PSE dagoela, birplanteatzearen kontra? Hori PSEri galdetu beharko zaio, baina egia da nik atzo ezagutzen ziren baldintzak ezagututa ere, ze batzuk ikaragarriak dira, ze gutxi asko planteatzen dana da, ez, infrastruktura kristonak egin behar dira, hoiek herritarren bizkar geratuko dira, baino hau antolatzen dutenak FIFAk ez du inolako zergarik ordainduko, are gehiago, ez, bere hornitzaileek ere ez dute zergariko hartuko, horren aurrean ere horrelako
tinkotasunez, eta jakinda orain dakigun bezala, beste analisi batzuk egin ez direla hori babesten ere agertzea, nahiko deigarria da. Azken astebete hontan etxe bizitzaren esparruan izan dira hainbat albiste, eta besteak beste zuek aurkeztutako planak emandu jarri du izpidea. Bienako ereduan oinarrituta 80 neurri jarri dituzue dokumentu horretan, zergatik Biena? Bienako eredua guretzako oso interesantea da gauza desberdinengatik, ez? Baina batez ere, etxe bizitza politiketan ibilbide luzea dutelako, baina etxe bizitzaren inguruko egoera aldatzeko hartu ziren neurriak, klabeak izan ziren neurri horiek 15 urteko epean hartu zirelako. Gai izan zirelako determinazio politikoa izan zutenean eta ausardia politikoarekin, 15 urtetan egoera irauli zuen planteamendu bat mahai gainean jartzeko, ez? Ta orain ikusten duguna da Biena bezalako hirietan, herritarren gehiengoa babestutako etxe bizitzetan bizi dela, eta horrek merkatuan, ez, espekulazioa eta bestelako faktoreak murrizteko eragin oso positiboa duela, ez? Horregatik iruditzen zaigu aukerak daudela Biena, Dinamarka eta horrelako lekuak ikusita, larun batean egin genituen jardunaldi batzuk kursalean gai hauetan aditu direnekin, eta mahai gainean jarri ziren adibide desberdinak, etxe bizitza behar horri erantzuteko, eskubide bezala planteatzeko, eta momentuan dauden joera espekulatiboei bideak izteko mahai gaineratu ziren proposamenak. Planteatu duzuen neurrien artean dago posible 30 marka izena duena, parke publikoan hamarkada batean 30.000 etxe bizitza berri eraikitzea. Nola lortzen da hori 30.000 etxe asko direlako, zelurretan, zein herritan identifikatuta daukazue? Ekimenak planteatzen duna da, 30.000 etxe bizitza lortu daitezkela. Gu kalkulatzen dugu momentu honetan 60.000 etxe bizitza babestu behar ditugula. Bai? Eta horretarako planteatzen duguna da, 30.000 etorri daitezkela dagoeneko eraikita dagoen horretatik, eta hor etxe bizitza turistikoetatik lortu daitezke, etxe bizitza hutsak mobilizatzetik, Jaurlaritzak etxe bizitzak erosteko duen lehentasuna aplikatuz, berdentrifikazio ariketak eginez, hortik 30.000 lortu daitezkela planteatzen dugu. Eta gero planteatzen duguna da, beste 30.000 lortzea batetik Bisesaren gaitesuna intensifikatuz, azkeneko 10 urtetan Bisesak 3.000 etxe bizitza bakarrik eraiki ditu, eta guk planteatzen duguna da gaitasun hori 3koiztea 10 urtetan, eta bestetik proposatu duguna da, sortu alizatea entitate berri bat, etxe bizitza eskuragarria sustatzera dedikatuko dena, publiko komunitario, publiko soziala izango dena, eta erakunde misto bat, eta hor Jaurlaritzak 1.000 milioiko inbertsio bat egiten, gutxi asko industria babesteko egin den inbertsio hori eginez, eta uste dut merezi duela, hemen arazo soziala handi bat dugula, eta bestetik banketxeen obra sozialarekin, zaigu iruditzen zaigu hau izan daitekela, daiteken obra sozialik onena, eta bestetik enpleguko PSV-en bitartez, horiek ere ekarpenak eginez, lortu dezakegula apalankatzea 3.500 milioi etxe bizitzen sustapen hori egiteko, etxe bizitza eskuragarriak egiteko. Bultzada publiko komunitarioan, Jaurlaritza alde batetik, eta bestetik aurrizki kutxetako fundazioak, eta aurrikuspen babeserako erakundeak. Lanerako erakunde horiek, ez? Planteatzen duguna da, horiek ere, finantziazio horretan sartzea, 625 milioikin fundazioak, eta 375 milioikin PSV-ak, eta horretan planteatzen duguna da, sustapen hori egiteko alegina egitea. Kalkulatzen dugu 20.000 etxe bizitza egin daitezkela horrekin. Horrekin batera planteatzen duguna da, hori egin ahal izateko, egon behar dena da PTS bat, egin behar dena da lurzoruaren antolamendu bat, jakiteko nun eraiki behar den eta zer eraiki behar den, eta horrekin batera lurzoruaren erreserba estrategiko bat ere egin behar dela. Eta horrekin planteatzen duguna da, batit bat, alokairu eskuragarrira bideratutako etxe bizitzak eraikitzea, eta zati txiki batean, oso txiki batean, lurzoruaren lagapen hori, eskubide hori salduko litzateke 75 urtetara. Gero berriz ere,
hori berriz lurzori hori bueltatuko litzateke Jaurlaritzaren eskura. Kritika zorrotza egin dizuete Jaurlaritzatik, bai EAJak eta bai PSek, eta bereziki gogorra izan da Denis Itxaso etxebizitza sailburua, esanez humiltasuna falta zaizuela, zorroztasuna, eta memoria ere eskatu dizue, nabarmenduz iraganean EH Bildu gidatutako hainbat udalerrik ez dutela lurrik bideratu Jaurlaritzak bertan babestutako etxebizitzak egitera. Nik uste batzutan zure proposamenaren egokitasuna neurtzen dela sortzen duen reakzio edo azkuraren tamainaren arabera, eta kasu honetan nik uste hori oso nabarmen ikusi dela, ez? Esango nuke erregea biluzi geratu dela eta ispilu aurrean jarri duela gure proposamenak etxebizitzari arazoari aurre egiteko egondan ezintasuna hori. Eta nik lenguan ere esaten nuen elkarrizketa batean, nik maila batean ulertzen dut Denis Itxaso pixkata aireatua ateratzea, esaten genuen, ez, proposamena aurkeztu genuen eran. Gure sensazioa da, segurazko Alderdi Sozialistak egiten duena baino gehiago egin nahiko lukela, baino ezin duela, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak ez duela nahi, ez? Eta nahiago duela beste alde batera begiratzea edo politika inmobiliariak egiten jarraitzea. Baino kontua da, egoera indisimulablea dela, osea du izugarrizko arazoa etxebizitzarekin, ez? Eta gero, gero hemen nere gustorako... Baina ez da gertatu esate baterako Denis Itxasok esaten duena, alegia EH Bilduk dituen hainbat alkatetzetatik ez dela lurrik bideratu Jaurlaritzarena. Eta inork baino beto daki Denis Itxasok. Begira, larun bateko jardunaldietan bertan, aizpea ota egizeon, horeretako errenteriako alkatea, ez? Eta berak oso era argian jarri zuen arazoa mahai gainean, ez? Hori, uste, bi udalerri edo aipatzen zirela bakarrik, ez? Azken 10 urtetan bi lagapen horiek, eta, ez dakigu zergatik, zerrenda horretan, falta ziren errenteria, Orio, Azpeiti bezalako udalak, ez? Eta Lezo bezalako udalak. Eta ez dakigu zergatik, baino, adibidez, aizpea ota egik ere aipatzen zuen, baino, izugarri pila kostatzen da zerarekin, ez? Etxe bizitza sailari lagapen bat egitea. Eta aizpeak berak esaten zuen, eta kuriosoa da. Eta zeintzu dira oztopoak horretako? Hori da jakin behar duguna, baina nik uste dut da etxe bizitza sailaren eta bizesaren gaitasun falta. Ze lurrak usten dira kargari gabe, urbanizazio gasturi gabe, eta ala ere hitzarmen horiek sinatzea kostatzen da, pentsa badaude hitzarmen batzuk Tolosakoak kasu, EH Bildu alkatetzan zegola hasi ziren hitzarmen hori sinatzeko lanak, eta 2021 batean sinatu ziren EAJ Tolosako alkatetzan zegola, ez? Badaude beste promozio batzuk, Pasaia da adibide bat, baina aizpeak berak ere, errenteriako alkateak ere mahai gainean jartzen zuna, 2022an sinatutako hitzarmen baten eraikuntza 2027an hasiko da, gauzak ondo badijoaz. Beraz, nik uste dut oso agerian geratzen dela, eta bestela hemerotekari begiratuta ikusi nun ateratzen dituen Denis Itxasok argazkiak, eta gehienak dira Euskal Herria Bildu alkatetzatan dagoen herri horietan, ezintasuna ez dagoela gure udaletan edo EH Bilduko udaletan, ezintasuna Jaurlaritzan dagoela. Edozein kasutan, larun batean ere esan genuen, udalek bakarrik ezin dute lan hau egin, eta Jaurlaritzak bakarrik ere ez, eta uste dugu kolaborazioaren bidea izango dela jorratu beharrekoa. Aipatzen dituzuen neurrien artean, aurre ikusten da aldaketaren bat gaur egun fiskalki etxe bizitza erosteagatik kenkaria jasotzen dutenena desagertzearen inguruan. Bueno, nik uste dut kenkari hori gutxienez ebaluatu egin behar dela, eta etxe bizitza plan operatiboan ere hori aurre ikusten zen, Gertatzen da, herri honetan, ez direla politika publikoak ebaluatzen, eta konkretuki, kenkari horretara diru asko bideratzen da, ez. Nik uste eztabaida dela, etxe bizitzaren arazoari konpontzeko jartzen diren neurriek, ze eraginkortasun daukaten, dugun arazoari konpontzeko. Eta hori da neurtu behar duguna, ez. Orain arte jarri diren neurriak erantzun diote nahikotasunez dugun arazoari, nik uste dut hemen oso agerian geratzen dela orain arteko politika horiek
ez direla nahikoak orain eta ez direla nahikoak izan etxe bizitza larrialdiari aurre egiteko. Hemen autu bat egondala urte luzez, etxe bizitza politikak egin beharrean, politiko inmobiliarioak egiteko. Eta horrek ekarri gaitula oneraino, ez? Eta hor zentzu horretan, uste dugu hamarkada galdu baten aurrean gaudela, ez? Horregatik importantea iruditzen zaigu, hori ebaluatzea. Neurriak izan behar dute ebaluazio bat, eta neurriok balio behar dute etxe bizitzarekin dugun arazoa konponbidean jartzeko. Eta ez bestelako propaganda batzuk egiteko. Enplegu publikoaren legearen erreforma hitz egiteko, lotu duzu egia da hitzordua EAJarekin? Hain zaila da agendak bateratzea? Ez dut uste zaila denik agendak bateratzea, baino gauzak egin behar dira seriotasun eta rigore pixka batekin. Eta nik ez dakit beste alderdiek nola planteatzen dituzten bilerak, baina guretzako importanteak diren gaietarako bilerak deitzen direnean, gustatzen zaigu interlokuzioa zein izango den ondo definitzea, zerri buruz hitz egingo dugun aurretik definitzea, eta hortan, egun batetik bestera bilera bat deitzea ez zaigu serioena iruditzen, baina, bilera hori emango da, eta hitz egiteko parada izango dugu. Pasaden astean, esan zenuten, asteazkenean jaso zenutela, ostegunean bilera egiteko... Aurretik publikoki ez dakitzen bat egun lehenago iragarri bazen ere. Markel Oranok hemen mikrofono hortan bertan esan zuen duela bi aste, bilerara deituko zintuztetela, pasaden astean deitu, baina tarte gutxirekin onbait, eta aste honetarako utzi zenuten, eguna orduan jarri gabe dago, edo finkatu gabe dago? Beitu, egun zehatzaren berri nik ez dut. Bilera nolan nahi ere ez da egin oraindik. Ez. Bilera noiz egin bera oztopo bihurtzen denean, izketa gai edo negozia gai dagoenak gaindiezin diren oztopoak edo korapiloak izan note ditzaken susmorie bare ematen du, ez da? Bilera data jartzea ez da oztopo, hori argitu dezagun. Denbora luze da makigu elkarrizketa horren zai, uste mikrofono honetan ere Euskal Herria Bilduko kide desberdinek horrela adierazi dugu, ez? Nik uste badagola, ez? Alegin bat esateko, proposamenak oso desberdinak dira, ez da inolako konexio punturik eta akordioa ezinezkoa da. Are gehiago, ez oso nik legebiltzarrean nagonetik, esan behar dizut, lehengo aldian dala, aurkitzen naizela egoera batean, un esaten den. Begira, inor mugitzen ez bada, blokeo egoera larri batera goaz, beraz, mugitu zaitezte zuek, Euskal Herria Bildu zegu ez gera mugituko. Nik hori ez dut inoiz ikusi, ez? Hain antagonikoa dira proposamenak? Esango nuke ez ez. Orain momentuan daukaguna da, proposamen desberdinak ditugu mahai gainean, guk bintzat EAJaren proposamenari zuzenketa batzuk sartu dizkiogu, eta sartu dizkiogu, aztertu dugulako, eta ikusi dugulako, aukera batzuk egon daitezkela, eta uste dut, denok ulertzen baldin badugu, administrazio publikoak elebiduna izan behar dula, bi hizkuntza ofizial dituen herri batean, eta ulertzen badugu horretarako bidea, era gradualean eta empatiaz egin behar dugula, sortu daitezkela. Eta ditu pila bat pasa dira legebiltzarretik, konparetzen zean fase horretan, eta pista asko ere eman dizkigute. Beraz, nik usteet, orain tokatzen dana da, honen inguruan hitz egitea, soseguz hitz egitea, lasaitasunez, eta adostasun horietarako bideak aurkitzea, zabalik, Buka adibidez gaur ere UGT-rekin badugu hitzordu bat, horni buruz hitz egiteko, eta saiatuko gera, honen bueltan ere, adesio aliketa gehien lortzeko. Azken kontu bat, kritiko izan zarete Jaurlaritzarekin udalekuetako arautegi berriaren tramitazioaren inguruan, orain legea bide azkarretik egitea hori eragotzi da, baina dekretua prestatzen ari da, urtengo udarako, eta atzo besteak beste, Melgosaren saileko gazteria zuzendariak esaten zigun, arautegi horretan, erraztasunak emango zaizkiela aurtengo urtean udalekuei gauza presta alditzaten, baina Bernedokoa bezalakoak ez egitea nahiko luketela, espero dutela ez egitea. Nola ikusten duzue dekretu honen prozedimentua? Bi gauza desberdin dira, baina legeari presaskotasuna etzaio ukatu, Zanaet, irakurketa bakarra zen ukatu, baina prozedura azkarrez egin da prozedura, eta guk nahi genuna zen adituak eta arituak entzutea. Eta zentzu honetan, guk eraman ditugu aditu batzuk, beste batzuk ere bai, arartekoa pasada handik, jende asko pasada, eta mai gainean jartzen zutena zen, importantea zela, horrelako jardunak eta antolatzen direnean,
segurtasun elementua kokatu alizatea baino baita ere zentzu komuna eta proportzionaltasuna ere kontuan hartzea, eta guk uste dugu hori egin behar dela, ez? Soseguzta lasaitasunez, hau arautu alizatea, ze urte luzez egondu da, oso araudi eskaxarekin. Eta zentzu horretan, eman diezaiogun honi duen garrantzia, eta utzi ditzagun, ez? Usteet, zarata gehiegi sortu nahi izan dela honen inguruan, eta hemen importantea dena da, arlo hau, oso garrantzitsua den arlo hau, eta urtetan oso desatenditua eta garrantzia handia eman zaion arlo hau, ondo arautu egotea, eta hortik aurrera egiten diren jardunak aurrentzako segurak izatea, aurren ongizatea bermatzea eta gurasoen lasaitasuna bermatzea. Nik uste hori izan behar dela mezua eta ez besterik. Nerea Kortajarena, EH Bilduren legebiltzarkide eta programa idazkari. Eskerrik asko gaur Euskadi Irratira etortzeagatik. Zuei mila esker. 9 jo berri dira.